tresnak behar dugula, ditugula, esan dut, eta azken urte hauetan benetan tresna garrantzitsu bat izan dugu. 2005. Urtean emakume eta gizonen berdintasunerako legea onartu zenetik, berdintasunak izan du seri heldu, izan du babesleku bat, indarra eman dion motor garrantzitsu bat. Izan du egituratutako bizkar hezur bat. Erabakigarria izan da zalantzarik gabe herri honek egun duen berdintasun mailarako duela 12 urte Eusko Legebiltzarrak onartu zuen legeak.